Bueno, parte hartzaileak danok prest, gogoratu esan duguna vuelta lanzada eta behin lehenengo itzuli emandakoan, lasterketa hasten da ofizialki eta 15 vuelta. Motoak harrapatu eskero, motoak aurreratu eskero, kanporatuak eta zuzenean atera zirkuitutik mesedez. Recordad, empezamos con vuelta lanzada, una vez después de esa vuelta crucéis la meta, empieza la carrera de manera oficial y tendréis que realizar 15 vueltas al circuito. Si la moto que va liderando la carrera os adelanta, quedáis directamente eliminados y salir cuanto antes, por favor, del circuito. Eta esandakoa lasterketa bukatutakoan, txipa, horkillago txipa, lehen itzuli mesedez. Una vez acabéis la carrera, recordar que tenéis que entregar, por favor, el chip. Dana prest baldin badago, kanpaiak ere jotzen hortxe, beraz, motoak prest. Bai. Venga, 3, 2, 1, aurrera! Gogoratu lasterketa zuzenean Kantoikrit ofizialaren YouTubeko kanalean botatzen ari garela. Voluntario pila badauzkagu kamarekin zirkuituko puntu ezberdinetan. Eta beraz, oinatira etorri ezin izan diren lagun, familiako kidei, etxetik ere zuzenean lasterketa ikusteko aukera daukatela jakinarazi diezaiek ezue. Errege egiten gaitu, da ezin disimulatu, zeo zerbait guleko, da badakiguleko. Oazekora! Ezin disimulatu, zarratzen, norberak ondo josten ez badauz, bakarrik egotik esaia danarren, itxotzagen gainetik esaiagoa dau. Alkoholak leitzoak zabaltzen hasi da, imanak elkarren ganak urbiltzen doaz, barriro ere, plietak agozgu, etxerako prisarik, gaur besteko dugu, azalak ez den musurrik ezaten. Inoiz, enda berrogei dekartzen da nien, da ezin disimulatu, errege egiten gaitugu, da ezin disimulatu, zeo zerbait goguleko, da badakiguleko. Ezin disimulatu, da badakiguleko. Ezin disimulatu, da ezin dugu disimulatu. Hortxe aurretik datorren motoa plazan sartuta, eta hortxe euskagu 21 txirrindulariak, eta momentu honetan
Orain bai, helmugako puntua gurutzatuta, lasterketa ofizialki hasten da, eta gogoratu, hemendik aurrera, 15 buelta, 15 itzuli, bira eman beharko dizkiote zirkuituari. Helburua 15 bueltak egitea da, baina dakizuen bezala, txirrindularien gehiengo batek ziurrenik, ez du helburu hori beteko. Aurretik doan motoak harrapatzen baditu, kaleratuak izango direlako. Eta hemen, txirrindulari batzuk lasterketa irabaztera etortzen dira, eta beste batzuk, alik eta bueltarik gehien egitera. Bakoitzak bere helburua eukitzen du. Joango gara orantxe lehenengo buelta burutu ostean, adierazten zeintzuk diran lehenengo postuetan doazen txirrindulari horiek. Purito, cubata, chacolí, pachara, de aspirina y un tranquimacin. Ajea gogor, jotzen da bil, azkenak atxera, no hay manera. Arrandak irabazidit, erruduna beti da bera. Gelditzen atera behar, baina kartan sartu zara. Ta trago batzuen ostean, liatzen hasi gara. Ai ama, zein gozoan, sentsazioan, betirako izan da herri berri bat, bidean izerditan eraikia. Zuk ere baduzu lekua, hemen gaude gu etorri gugana. Hortxe ikusten dugu motoa plazan sartzen, eta hortxe tropeltxoa, lehenengo taldetxo bat osatu da dagoeneko 8 txirrindularirekin, atzetik beste 3, eta hortxe ikusten duzuen bezala dagoeneko taldetxoak apurtzen, eta lehenengo itzulia burutzen oraintxe. Esan dugun bezala, alik eta bueltarik gehien egitea izango da gaurkoan parte hartzaileetako batzuen helburua, eta horrexegatik, behin aurreko taldean espaldin bazaude ere, esfortzua eta alegina beti toperakoa da guztien artean, aurretik doan motorrak ez harrapatzea ere nahikoa lan ematen duelako. Esandakoa, YouTubeko kanalean zuzenean streamingez ikusti daiteke, etxetik ere bai lasterketa. Hortxe ikusten dugu Gala, Bartzelonatik etorri den emakumezko txirrindularia, eta hoien lagunak ere Bartzelonatik zuzenean ikusten arituko dira seguru kantoikrit lasterketa hau. Herriko zirkuituko gune ezberdin pila batetan kamarak ditugulako zuzenean, eta lasterketa puri-purian YouTubeko kanalean.
Eta hortxe ikusten dugu motoa berri sartzen, eta hiruko taldetxo bat. Ez dakigu podiumean azkenan ikusiko dituguna direna ez, baina hiruko taldetxo bat, hortxe Mikel Olalde eta Unai Kueba tartean. Baina, bueno, taldea luzatzen ari den arren, oraindik txirrindulari pilatxo bat hor lehenengo talde horretan. Eta distantziara beste talde edo banakakoak, eta hauentzako lasterketa agian gogorragoa eta dana egingo zaie. Esan dugun bezala hemen helburua alik eta bueltarik gehien ematea da, eta lehenengo taldean espasoaz karrera disputatzen espaldin bazaude ere, esfortzua behintzat maksimoa egitea izaten da helburua, alik eta bueltarik gehien eman izateko zirkuituari. Bigarren buelta horretan esan dizueguna, lehenengo postuan Mikel Olalde, bigarrenean Unai Kueba eta hirugarrenean Gerard Saltor. Beraz, iazko podiumen lehenengo eta bigarren izan genituen bi txirrindulari, eta Unai Kueba oinatiar gaztea. Hortxe daukagu Gala Rubianek ere bigarren buelta, Bartzelonatik etorri zaigun emakumezko txirrindularia, eta motoa ez dago hurbil, edo ez dago urru parkatu. Hortxe hirukoa, eta hiruko horretan postuak aldatuta, Gerard Saltor Kataluniara orain lehenengo postuan, eta atzetik Mikel Olalde eta Unai Kueba. Eta hortxe, zortziko taldetxo bat aurrean, eta gainontzeko beste txirrindularietakoa batzuk dagoeneko banaka geratzen. Gora
hortxe eta ikusten duguna da motoak plazan sartuta, Gala Rubian dagoeneko ja kanporatua izango zala. Eta hortxe, Gerard Saltor, Mikel Olalde eta Unai Kueba irukoa. Gerardrek aurrera metro batzuk ies egin ditu. Eta laugarrena Ander Gartzia. Okerrezpanago, Ander Gartzia oinatiarra, lehenengo iruko talde hori harrapatzeko lanetan. Ba hortxe, esan dizuegun bezala Gala Rubian, Bartzelonako txirrindulariak, bueno, bere lanak egin da, baina bere lanak ondo egin ditu, eta emakumezkoen podiumean ikusiko dugu gaurkoa. Hortxe, Gaizka Maiztegi, hortxe, Adrian Castro, esandakoa bakoitza orain bere lanak egiten, eta helburua ahalik eta bueltari gehien egitea, esandakoa. Batzuk lasterketa irabazteko leian buru belarri eta beste batzuk aldela 7, 10 edo 12 buelta egiteko lanetan. Hortxe ikusten genituen Unai, Gerard Saltor eta Mikel Olalde orain biak aurretik eta 3 metro atzetik Unai Kueba. Hortxe lehenengo irurak ematen du podium hortxe egon daitekeela, baina esandakoa Ander Gartzia oinatiarra ere lehia horretan sartzeko asmotan. Baita Asier Casado eta Enrik Aran ere. 6 hoiesek nabarmen lehenengo postu horietan. Bueno, ohartxo bat baita txakur bat, antza galduta aurkitu dute, hor zirkuitu plaza inguruan, beraz txakurraren jabeak, konturatu baldin bada behintzat galdu duela txakurra, pakelekun daukate, eta beraz txakurraren jabea pakelekura hurbildu dadila txakurraren bila, mesedez. Hortxe, bosgarren buelta pasa ostean, Gerard Saltor, Mikel Olalde eta Unai Kueba esandakoa lehenengo 3 postuetan. Eta ikusteko atzetik zetozen beste 3 txirrindilariak, aurrekoak harrapatzeko gai izango ote diren edo ez.
Hortxe, Mikel Olalde lehenengo postuan. Haupa, Mikel! Gerard bere gurpilean eta Unai metro batzuk atzerago. Unai Kueba bai, sufritzen aurreko bien martxa hori jarraitzeko. Arazorik espaldin baukate behintzat badirudi, bueno, 3 txirrindulari horien artean egongo dela aurtengo kantoikriteko podiuma. Hortxe ikusten genuen Gaizka Maiztegi oinatiarra ere bai. Ez daukagu orain datu zehatza dagoeneko zenbat txirrindulari izan diren kanporatuak, baina Gerard Saltor, Mikel Olalde eta Unai Kueba jartzen ari diren ritmo benetan bizi horrekin, gaur ez da errez egongo buelta asko bukatzea. Hementxe, 6. itzulia. Haupa, Unai! Unai... Ez daukarreza lehenengo bi hoien ritmoa jarraitzen. Eta agian 3. postu hori ziurtatzea izan daiteke burutik pasatzen hariko zaiona. Egia esan 4. sailkatua hortxe plazan sartzen ari direnak, segundu batzuetako margena badauka eta. Oso ruian harren Inoiz ez zara bakarrik egongo Inoiz ez zaude bakarrik Izurekin nauzu Radio Rebelde Radio Rebelde Ongeto bietxera Geizki zaudenean Radio Rebelde Radio Rebelde
Mikel, aupa Gerard. Hortxe, iazko lehenengoa eta bigarrena. Iazko podiumean lehenengo eta bigarren postuen izan genituenak. Eta Unai Kueba aurten podiumera igoko den txirrindularia ziurrenik, gauzak ondo bidean badoaz. Beraz, iazko podiumetik gertu, baina Unai Kueba oinatiar txirrindulari gaztea izango dugu aurten ziurrenik podium horretan berria. Hortxe Beñat Guridi, 7. postuan, eta aurreko itzulian 13 txirrindulari pasa dira helmugatik, beraz 8 dagoeneko kanporatuak. Oraindik txirrindulari erdiak baino gehiago lasterketan jarraitzen dute. Hortxe Josu Gartzia, 8. postuan. Momentuz. Eta Daniel Markuleta, iaz podiumean izan genuen txirrindularia ere hortxe. Hortxe, txalo bero bat, txirrindulari hauek ere azken esfortzuak egiten, ikusten duzuen bezala motoa oso hurbil daukatelako. Eta hortxe, Mikel Olalde eta Gerard Saltor. Bien artean ematen du lehiatuko dutela aurtengo txapelketa. Mikel ikusten da erritmoa markatzen, haupa Unai badirudi ja ez daukala indar nahikoa, erritmo nahikoa Gerard eta Mikel harrapatzeko, eta orain 3. postu hori ziurtatzeko lanetan. Amalau segunduko atzerapena dauka Unaik, eta 14 segundu gutxi eman dezaketen arren, lasterketa honetan ez da erraza, behin 14 segundu deskolgatuta gero, erritmo hori berriro harrapatzea. Hortxe ikusi duzue, 3 talde aurrean, eta beste 3 tropeltxo bat daukagu atzetik. 7. postuan Beñat Guridi, bera bakarrik lanak egiten. Eta esandakoa, buelta erdiak baino gehiago eginda, eta oraindik gutxi gora bera txirrindularien erdiak zirkuituan lehiatzen. Beraz, esan dezakegu aurten oso erritmo bizia jartzen ari direla aurreko txirrindulari horiek, baina besteak ere maila oso ona ematen ari direla.
Ba, hortxe, 10-etik bera, esango nuke, 10-etik bera txirrindulari zirkuituan, erdiak baino gehiago ja kaleratuak. Hortxe, Mikel Maiota, ez dakigu, zabaltzen, lotzen, egiten duen beroarekin ez da erreza jakiten, zer den hobeto. Eta... Haupa, unai, venga, unai, lehenengo aldiz unai parte hartzen, kriterium honetan. Ura, aurtengo honetan ura ere, esango nuke inoiz baino gehiago eraten ari direla txirrindulariak, egiten duen beroarekin. Eta unaik hirugarren postu hori mantentzeko modua daukan eta podiumera igotzen de. Horrela bukatuko balira lanak, aurten ere bi oinatiar izango genituzke podiumean. Arroset margotutako historioek ez dutela kontatzen nola errespetatu sexua askatasunen. Venga, hortxe... Opa. Iker Senar ikusi dugu pasatzen, Javier Mateos ere bai, hortxe Gorka Egaña ere aguantatzen, Daniel Markuleta, eta ea, hoiek itzuli guztiak egitea zaila eukiko dute, Mikel eta Gerard sekulako erritmoa jartzen ari direlako, eta, bueno, ez dakigu txirrindulari bakoitza ere fizikoki nola dagoen, ze moduzko urtea eduki duen, entrenatu duten edo ez, baina, begira, iaz Daniel Markuleta podiumean eduki genuen, eta aurten zaila edukiko du buelta guztiak bukatzea ere. Haupa, Unai, hortxe Unai, Unai izango da gauzak ondo bidean aurtengo sorpresa podiumean. Sorpresa esan daiteke, Unairen hankek zenbat eman dezaketen ezagutzen dugu, oinati aldean, baina kantoikrit lasterketa honetan lehenengo aldiz daukagu parte hartzen. Ba, hortxe ikusten duzu lasterketa honen gogortasuna, Daniel Markuleta oraintxe lanak bukatuta, iaz podiumean izan genuen, eta aurten errebentauta bere berbetan.
Hortxe Josu Gartzia eta Iker Senar oraindik leian. Eta Javier Mateos atzera begira ikusi dugu, motoa gaina zeukalako, Mikel Olalde eta Gerard Saltor sekulako maila ematen ari dira. Bien arteko leia, itzuli gehienetan Mikel ikusi dugu erritmoa markatzen, baina orain ja azkenengo itzuliak bi geratzen zaizkie, eta beraz orain bai den ematera. Hortxe badirudi horiek ere lehiatu egin nahi dituztela 15 bueltak, 15 itzuliak. Ez da marka txikia, 15 bueltak burutzea sekulako lana da. Eta esan duguna, urtengo erritmoa benetan ari da bizia eta gogorra izaten, naiz eta temperatura ere inoiz baino altuagoa den eta horrek ere erangingo dien txirrindulariei. Gauerdian zelai bakarti bat, herriaren mugarrian, zurrumurru batek apurtzen du, araneko isila, aingerua de abruz jantz. Hortxe, adi, motoak plazan sartzen ikuste ditugu, eta beraz, azkenengo itzulia izango da, 14garrena egingo dute oraintxe, eta ez dakigu ze gertatu, hortxe Gerard Saltor, eta ez dakigu ze gertatu dan. Haupa Mikel! Ez dakigu Mikelek arazoren bat eukiduen edo ez, ala errebentatu egin duen Gerardek azken aurreko itzuli horretan jarri duen ritmoarekin, baina irudipen haukat Mikelek oso zailokiko duela Gerarden erritmo hori harrapatzea. Itxaron dezagunea Unai Kueba 3. postuan lasterketaren parte handienean, hortxe datorren, hortxe ikusten dugu plazan sartzen, ez dakit Unai dan edo ez. Baina, venga, haupa Unai! Hortxe Unai dentzako ere azkenengo itzulia. Eta orain motoaren aurretik datozenek 15 bueltak burutzeko aukera behintzat eukiko dute. Bueno, hortxe jentea ere plazan urbiltzen, hortxe ikusten ditugu azken bueltaren bila doazen txirrindulariak. Apa mutilak, talde txonek ere 15 itzuliak egingo ditu. Horiek hori behintzat eukiko dute, lasterketa osorik egitekoa. Talde polita, 7-8 bat txirrindularik bukatuko baitute. Eta hemendik aurrera zain, Mikel Olalde Oñatiarra, Gerard Saltor engana hurbildu eta harrapatzeko aukerarik izango ote duen.
Moto hortxe ikusten dugu, eta badiru hor Gerard bera bakarri datorrela. Txalo bero bat, iazko txapelduna, hortxe! Indarra sobera, kaballitu egiteko ere. Apa, Mikel! Oso ondo utzi dio Mikelek ere azken bigarren itzulira arte. Baina azken itzulian Gerard zer ritmotan pasaden ikusita. Beste puntu batekin, beste maila baten ikusi dugu Kataluniarra aurtengoan ere. Eta prest danok Unai Kuebari ere txalo zaparra bat emateko. Itzuli gehienak buruan taldean aguantatu ditu. Aupa Unai, hirugarren postuan podiumera igoko da Oñatiko txirrindulari gaztea. Ibilizaren iratzetik zenbatetan ibilina zure bila zenbatetan ibilizaren iratzetik zenbatetan ibilina zure bila Hortxe 15. buelta bukatuko duten gainontzeko txirrindulariak ere. Hortxe Ander Gartziak azken metroetan aurrera egin eta 4. postua. Ander Gartziak ere saria izango du, Oñatiarrentzako bereziki lehenengo 3 Oñatiarrentzako ere sari bereziak daudelako aurtengo lasterketan. Eta udaletxe ingurura hurbiltzen bazarete, laster momentu batetik bestera sari banaketari ere ekingo diogu, baina oraindik beste txirrindulariren bat edo beste ere 15 bueltak amaitzeko moduan egongo da. Zenbatetan ibilizaren iratzetik ta zenbatetan ibilina zure bila ez dakin nire bila zazen zure berrizek jazti oso klaruek oso klaruez ez dakin nire bila zazen zure berrizek jazti oso klaruek oso klaru ez eta zen gauzen beste realitate. Ez gurutzatu mesede zirkuitua oraindik txirrindulariren bat edo beste etorriko delako. Motoek azkenengo buelta hori egin arte eta motoak hemen izan arte. Ez gurutzatu mesedez. Hortxe ikusten ditugu motoak herriko plazan sartzen eta hortxe txapeldunek 16. buelta ere bai. Hortxe haukau Gerard Saltor, Bartzelonako txirrindularia aurten ere garaile. Berreskura
momentu batetik bestera sari banaketa ekitaldiari ekingo diogu. Aurten esan da modura lehenengo, bigarren eta hirugarren postuan sailkatutako txirrindularientzako sariak dirutan, eta aurten 11 oñatiar parte hartzaile izan ditugun honetan. Lehenengo 3 oñatiarrentzako ere sari bereziak edukiko ditugu. Sentitzen alden amaiurren hori diote baikorrin ere mugalari hoien berdikate honek lotuta zure zauria nirea da ta kantu hau biona. Bueno, sari banaketari ekiteko moduan gaudela esan genezake. Esandakoa, aurten lehenengo 3 oñatiarrentzako sari bereziak edukiko ditugu, eta gero ohiko sari banaketa. Oñatiarren sailkapenarekin hasiko gara, eta kasu honetan Oreka Cycling Space bizikleta dendaren eskutik oñatiarrentzako bizikletarako material sorta edukiko dugu. Aurtengo kantoikrit lasterketa honetan sailkatuen artean 11 oñatiar parte hartzaile, eta horien artean hirugarren oñatiarra Ander Gartzia. Saioa arkona da Oñatiko udaleko kirol zinegotziak banatuko ditu sariak, eta hortxe Ander Gartzia, ez dakigu non dabilen. Ander Gartzia, ez dakigu, etxera dutxa bat hartzera joan ote dan, hurbil bizidan edo ez. Ander Gartzia, antza denez kuadrillakoak eukiditu animo handiak ematen da kuadrillakoekin berbetan ikusi omen dute hortik. Bueno, bitartean beste podioko kideak igotzen joan daitezela, eta gero aterako argazkia. Oñatiarren arteko lehia horretan, bigarren sailkatua, Unai Cueva! Berarentzat Oreka dendak emandako maiota, kaltzetinak eta bidoia, eta Oñatiko produktuekin osatutako saskia. Eta orain Oñatiarren lehian gaurko garailea Mikel Olalde.
Ander Gartzia argazkirako etorriko da, edo ez dakigu non da bien. Bueno, orain Oñatiko etxe handi hotelak, beste babesletako bat gaurkoan, etxe handi hotelak emandako Oñatiko etxe handi hotelak emandako saria, suitean bi lagunentzako gaua eta gozaria, premio especial ofrecido por el hotel Etxe Handi en la suite. Una noche para dos con desayuno incluido. Sorteo entre todos los participantes y el ganador ha sido Adrián Castro. Beteta. Eta kontu santuari. Aurrera tatzera ikusi pausu berdinak, errepide zuzen honetan. Narraztutako bidetik isiltasunak, haizearen norabidean. Puntu bati begira, galtzen dugu inguruan. Venga, eta orain bai, orain ja lehiaketa ofizialeko sari banaketari ekingo diogu. Aurtengoan emakumezkoen lehiaketan parte hartzaile bat eduki dugu, bera da txapelduna. Hortxe dago taldekidekin argazki ateratzen. Empecemos, por lo tanto, con la entrega oficial de premios en la sección femenina. Ganadora de esta edición de Canto y Cret, Gala Rubian. Aurtengo emakumezkoetan garaile Gala Rubian. Erarentzat, saio arkonadak banatuko dio, Natrak babestutako saria 400 euro eta Oñatiko produktuekin osatutako saskia. Natrak babestutako saria, emakumezko irabazlearen saria, 400 euroko diru saria. Irekiko ditugu batera ateak, margotuko ditugu kolore berriak, horri zuri batetik ipinen. Bueno, bitartean eskerrak eman aurtengo babeslei ere bai. Aurten babesle Ulma, Onera Group, Argi Elektrizitatea, Oreka, Natra, Lana, Txintxurreta, Oñatiko Udala, Oñatiko Institutua eta Etxe Handi Hotela. Eskerrik asko guztiei euren babesagatik. Eta orain gizonezkoen sailkapen nagusia ikusiko dugu, gizonezkoen sari banaketa. 11. Kantoi Cret lasterketa 2026ko edizio honetan
Hirugarren sailkatua, Oñatiko txirrindularia, Unai Cueva! Eta Unairentzat ere 400 euroko saria eta saskia. 100 euro, 400. Unai, urrengo urtean, 400. Aurten, 100 euroko saria. Gara, etorri ni gana, zutan inez esan da pagara. Esa zure izena, Moskor nau jata, roko nene txepereu. Unai Cueva beraz, hirugarrena, 100 euroko saria. Eta aurtengo kantoi kreto honetan, bigarren sailkatua, Illegal Team taldeko Illegal Bikeseko maiotarekin egin du lasterketa, baina oñatiarra bera, Mikel Olalde! Tanto miedo, tanto dolor, tanto sufrimiento. No lo entiendo, ni lo intento. Déjame que creo que es mi momento. Creo que no me va a valorar, pero sé que tengo alas, quiero echar a volar. Aunque sé que es relativo, tiene ganas de hablar. Cuando venía a mi lado se me echaba a llorar. No está en mi cama, con cerrada. Fin de semana, me olvido del drama. Moskor nau jata, roko nene txepereu. Bueno, hortxe, Unai Cueva hirugarren sailkatua 100 euroko saria, Mikel Olalde bigarrena 200 euro, eta 2026ko Kantoi Krit Kriteriumaren irabazle nagusia, Bartzelonako txirrindularia Gerard Saltor! Tengo puñales en la espalda que ni siento. Zarentzat ere sari nagusia 400 euro diru saritan eta saskia. Moskor nau jata, roko nene txepereu. Zure eskutan gaude borazkar pasatzen du. Segura. Veranito, mira playa que no quede. Que lo que volumena igota martxan jartzen gare, ez gaituzu maite baina gu hemen gaude. Volumena igota martxan jartzen gare, ez gaituzu maite baina gu hemen gaude. Etxoten gaude gu, no eras noazu, jesalen paganda, oaxeremos kortu. Gurekin beduzu, txiki urragu, eskalos bien inokazto lajula ju. No woman no cry, baina flow mila animales. Gaztia dinez, baina buruza buruari ja. Milita txekeatzen, da bere joseatzen. Enaz jazten Oiesek aurtengo Kantoi Krit kriteriunak eman dituenak, mila esker denoi Oñatiko kaleak animatzeagatik, mila esker kamerekin eta bidegurutzetan egon diren voluntario guztiei, eta parte hartzaile guztiok igual